Apa, ni Erlan naz eta enpresa honetan lan egiten dut. Haupa, Beñat da nire izena, eta ni be familia handi honen partena soin dela 7 urtetik. Kaixo, Marianaz eta marketing eta komunikazio arloroteot hemen Torrealdaien. Ongi etorri zenaitzuet emon gure enpresara. Gu Torrealdai gauz parte hartzen Gazte Dibustuaraldeko beka programa honetan hasieratik guretzako dalako baliabide oso interesgarri ze. Emoten dozku aukeri gazte bat ezagutzeko eta zelan lan egiten daben ikusteko. Eta gero gure lan boltza oso aktiboan sartzeko. Behin lizentziatura amaitzute, lanbide hasi nintzen, eta lanbiren altan emotizen zen prozesuko ezaugarrietako bat. Orduen eurremendik deitzu guztien, esaten zelan dagoen aukera bat, bertone Torrealdaien lan egiteko, eta dude barik aukera eurrein dagoen aukerigaz, eta gaur arte bertone egonaz biherrien. Behin bekin amaiera galtzen gauzela, kontratu bat ofrezi guztien berton geratzeko, da hasieran naiz eta kontabilitate moduen geratu, urtez urte hauskuntza profesional bat eukio, da gaur egun aholkulari fiskala naz. Eta egia esan hitzako aukera oso ona izen da. Amaitzeko eskerrak emon, bai Busturialdeko Gazteria zerbitzuari eta baita Torrealdai asesorizeri, lan merkatuan sartzeko aukera ematearren, eta baita profesionala personalmente garatzen joateko aukera gaitzik. Asi gaztio bakizue, animeu merezi deuta.